prozesua izan da gora beratzua, oso gora beratzua, ez jakintasunean mugitu behar izan gara, eta eszenario desberdinak irudikatzen genituen egoeraren arabera, eta hori kontuan izan da antolakuntzako eredu desberdinak aurrikusten genituen. Hasiera baten, isolamendu horrek birtualtasuna eramaten zigun, baina gero udara orduko hasi zen gauza lasaitzen, eta presentzialtasuna aztertzen ibili ginen, eta hori zen gure lehen gogoa. Irailera heldu ginenean, ezinezkoa zen zuzeneko azoka bat eukitzea, eta bide erdiko eredu batean bukatu dugu. Egia esan, pozik gaude izan duen babesarekin. Bai, parte hartzaileen aldetik, liburu diskak denak daude hemen. Nobedadez gain badaude fondoko lanak ere, bai. Eta horrek ematen du sendotasun itxura hori, azoka aurreko urtean bestekoa dela, behintzat sorkuntza aldetik eta produktu aldetik. Eta gero zuzeneko hori murriztuak izan behar du, momentuz Durangarrak eta ingurukoak baino ezin dute etorri zuzenekoetara, eta horregaitik zunon handa egitasmoa jarri genuen martxan, gu mugitzeko beste herri batzuetara. Nafarroako 70 urteko emakume batekin deitu duena, erosketa egiten ari zela, eta zailtasun batzuk izan ditu, baina lagundu diogu telefonoz eragozpen horrek gainditzen, eta gaur egun ohituta gaude onlineko erosketetara, eta zailtasunak gero eta gutxiago dira, baina hala ere, bai egia da, batzuek arazo izango dutela. Baina deitu dezatela, hemen gaude laguntzeko prest. Azoka zenera bueltatu nahiko genuke. Seguruenik honek aldaketak izango ditu, eta seguruenik birtualtasun hori geratzeko egongo da epe labur batean behintzat. Inoz ez dakizu aldaketak nora eramango zaituen, nok pentsatuko luzukeen pandemia honek edo isurrite honek egoera honetan jarriko ginduenik. Beraz, horretan ere moldatu beharko dugu. Baina datorren urtean Durangon ikusi nahi zaituztegu denok.